Argiaren podcastak. Hemen etzenukeela egon beharrentzun, hau zure lekua ez dela iradoki ez duzula pegatzen adierazi, besteen espazioa deserosotzen ari zarela jakin, horrek zurearen deserosotasuna naturalizatzen eta anulatzen duela ohartu, kanporatua izan, kanpora joan, kanpoan egon, berriro sartu, berkanpora zaitzaketela berrentzun, eta hala eta guztiz ere egotea, ez dakit delitua den, ez dakit meritua den, ez dakit ederra den, baina ez da erraza. Irautea da gustura ez egon arren egotea. Behar duzulako, beste aukerarik ez duzulako, nahi duzulako, horretan sinesten duzulako edo batek daki zergatik. Eta hori, dena delakoagatik dela ere, gogorra da gutxienean. Irautea da iraunaraztearen hasiera, baina mingarriegia da hori inori exigitzeko. Inori ezin zaio eskatu iraun dezan, baina bai iraun izana eskertu. Eta iraungabe joan zirenei ere eskerrak, joatea aukera bat zela erakusteagatik, irautea bezain gogorra akaso. Eta gogorra ez palitzere zer, gauza errazak ere defendatu behar dira. Zoritxarrez, irautea izan da leku batzuetan egoteko modu bakarra batzuentzat, besteak horretaz ohartu ez badira ere. Nahiago nuke iraun ez dutenen genealogiarik bageneuka, baina haizeak eraman ohi ditu alakoak. Aski lorpen litzateke oraingoz, iraun dutenen genealogia oso bat edukitzea. Eta halakorik balego hor legoke, tronu handi batean, tronu brillante bat imaginatzen dut, gorteetako besaulki handi eta eroso bat, zor diogun miresmen, kariño eta eskerron guztiak abitzeko modukoa, iraun duelako iraunarazi nahi dugun bat. Gure ama. Ongi etorri denoi. Hau da familia bazkarik guai bat, ez heteroen mierda hoiek. Hona egin. Kristal piztu bat bailizan, asko bat dago elizan. Antxe da bilatu, beboten ganantza, eta beste batera ematen dugu antza. Baina genoko hitzak irudik burlantza, paternozen gabe egin du arrantza. Amen. Kaixo. Kaixo Guztioi, zer moduz, kaixo ama. Oso ondo eta zuek? Oso ondo, baita ere superpozik. Joe, normal. Bueno, ikusentzule maiteok, batez ere entzuleok, ikusleok ikusiko zenutelako. Gaur gurekin, onintzen beita. Eskerrik asko nintza. Zueri gomidatzearen, eta olako sarrera eder bat egitearen. Eta hori, irauteaz. Ibiliko gara, hasi aurretik, ohar bat. Agian, gaurkoa, bada, bertsolaritzari buruzko podcasta. Sorry, baina hogei garrena da, ja, oza, ez da bengez. Barkatu. Bat egingo dugu ta ja. Ja, adina daukazue batzutan nahi duzuena egiteko. Ondo, Ta ja eskerrik asko. Bueno, ezertan hasi aurretik, ezagutzen ez duzuenok, ezagutzeko plazera izan dezazuen, honintzen baita aurkeztuko dizuet, bere Wikipediako horretik abiatuta. Wikipedia. Bueno, honintzen baita daukazu Wikipediako sarrera bai euskaraz, eta baita gaztelaniaz ere, eta esango nuke berdin-berdina dela, hortaz nik uste du euskaraz egin duela bat ematek, eta itzuli egin zutela gero. Hortaz, hemen jartzen duen ezkero, honintzen baitan baguregi, jartzen du 4 lanbide dituzula, baina bat tekraztia berezia. Bertsolaria, kazetaria, politikaria eta feminista. Bai, hori, osea, hori jarri zuenak ez zuen horregaitik jarriko, baina guai dago zure lanbide edo gauza importante moduan agertzea, feminista. Hori ondo dago. Bai. Ez jartzen, baina baserritarra ere bazara. Bai. Politikaria baino gehiago. Bai, eso. Feminista baino gutxiago, baina... Bueno, ez dakigu.
Jartzen du, Amaiur eta Euskal Herria Bildu koalizioa abertzalen ordezkaritzat diputatu izan zinela Espainiako gorteetan. 2018an Bizkaiko bertsolari txapelduna izan zinela eta txapel hori lortu duen lehenbiziko emakumezkoa izan zinela. Justizia. Historikoa, poetikoa eta patetikoa. Ez, horrela, 2018 arte itxuen behar izatea, 2006tik final guztietan egon den pertsona batek. Bai, baina, irautearen saria. Hori da. Bueno, musikan jaio zen, eta bertan bizi da, familiare bertakoa, eta, bera, 3 ezpa dira, gu bezala. Bai, gu bezala. Kasetaritza ikasi zenuen, Euskal Kulturgintzaren transmisioa eta agroekologia ere bai, hainbat edabidetan kolaboratu izan duzu. Batez ere, berrian eta batez ere. Baina argian ere bai. Bai horixe. Hau pargia. Bai horixe. Oso edabide ona, Bai, independiente, aguri gustatzen zaigun modukoa. Bai. Ez da anuntzio bat, benetan atera zaigu. Hori, bertsolaritzan ibilbide luzea egindakoa, Euskal Herriko txapelketetan ere kantatu izan duzu, politikaria, zure politika ibilbidea musikan hasi zen zinegotzia izan zinelako, 2007tik 2011ara ANV alderdiarekin, eta bestelako proiektu asko ere egin izan dituzu, telebistan, ez dakiz zer, eta jartzen du zure bizitzako momentu importanten etariko bat dela diputatuen kongresuan koño hitza ahoskatu zenueneko ura, nik uste dut pasatuta dagoen zera bat dela, asumitu dugula, baina hori ere egin zenuen, zure ibilbidearen parte da. Graz egin zian, zeuzkatelako kontatuta eskenikatzo irakurri nuen hori, omen da, bigarren aldia koño hitza ipatu zen. Da, Tejeroren. Tejero izan zen, nengoa se sienten koño. Gero, kasetari batek egun horretan ere esan zidan, eres conscientes, gazkalean esan zidan, baina conscientes ara zuzarela bigarren pertsona hemen koño esan duena, tesan nion, baina Tejerok erabili zuen, arreta deitzeko edo, baina ni benetan nire alua sari nintzen, eta tipa gorri jarri desan, eta baina gero investigatu dugu, eta uste dut Labordetak ere esan zuela nik baino lehen. Ez dakit ziur, baina uste dut esan zuela. Orain bere egunean begiratu nuen, baina esango nuke Labordeta eta gero ni 3. izan nintzela. Ondo dago. Ondo dago 3. izatea ere. Podiuma da. Hori. 4. ja. Ez investigatu gehiago bada, ez da. Bai. Badaude gauza gehiago, baina, nik uste nahikoa dela. Zerbait gehiago gaitu nahiko zenioke honi? Egia esan ez da, biografiarena da beti asko kostatzen zaidan gauza bat. Ez gainera gaur egun, egin duzun guztia hor dago, Wikipedian ez badago, YouTubeen dago, YouTubeen ez badago bertsoa.eu zen, orduan dena ez dugu esan behar. Ondo. Nahi duenak jarri ezala honintzen eta Googleen eta emango dio erantzun interesanteren bat. Vale. Behin zu aurkeztuta oso modu arraroan, Wikipedia arraro horrekin, hori, esan du goianak ere, eta nahiko agerikoa da, gauza pila bat egiten dituzula eta egin izan dituzula, baina, hala ere, iruditzen zaigu sozialki ez, bai zarela bereziki bertsolari bezala irakurria. Nola nahiko zenuke irakurria izan? Nik ere nire burua bertsolari irakurtzen dut. Egia gauza asko egin ditu dela, baina zerbaitetan iraun badut beti, edo beste gauza guztiek egin ditudan bitartean zerbait izan banaiz paraleloki hori da bertsolaria. Beti. Eta igual hori da benetan nire pasioa, eta benetan pentsatzen dut askotan bertsolaritzari eman dizkiodan ordu guztiak beste gauza bati eman izan banizkio, beste gauza baten oso nahi izango nintzela, baina nahiago izan dut bertzutara dedikatu. Orduan nik ere nahiago dut jendeak bertsolari irakurtzea eta ez politikari eta gauza horiek. Eta gero, gustatuko leitzadeke jendeak irakurtzea bertzotan bere buruarentzat leku bat egin duen kolektibo baten parte ez. Hor egon garelako jende asko, urte asko kosta zaiguna plazan toki bat egitea, bertzotan toki bat egitea, eta nortasun batekin kantatzea. Eta gustatuko leitzadeke jendeak publikoak ikusten duenean, txapeletatik harago hori ikusi alizatea. Hortik irakurtzea, eta ez irakurtzea beti, ez dakit fizikotik, edo zure izateko modutik, edo ez, azkenean bertsolari bakoitza desberdina da, bakoitzak bere pertsonalitatea dauka, orduan behintzat uler dezatela badagoela, kolektibo bat, asko kosta zaiona berentzako leku bat lortzea, eroso egoteko leku bat sortzea, eta hori jendeak hori irakurtza gustatuko leitzaiake. Oso ondo, bale.
Ba, ikasi irakurtzen. Vale, esan dugun bezala, irauteari buruz hitz egiteko ekarri zaitugu. Bueno, eta beste gauza askori buruz ere bai. Zertan iraunduzula, esango zenuke? Nik uste dut igual izakeraren parte ere izan daitekela, ez nire buruari merituak kenduta, baina nik pentsatzen dut maite izan ditudan gauzetan edo gustatu zaizkidan gauzetan irautea lortu dudala eta kapaz izan naizela emaitzei itxaroteko. Ez? Eta bertzotan egia da iraun egin dudala, ez? Nik bueno, ez daukat eskolarteko txapelik, ez nuen 18 urte baino lehen, ez nuen olako salto handi bat eman, baina ez nuen inoiz utzi, ez? Beti jarraitu nuen, egun baten erabaki arte, ja 20 pikorekin, baietz, bertsolaria izan nahi nuela, hori zela nik osatzen nuen esparrua, eta hor leku bat egin behar genuela, ordurarteko joko arauetatik aparte ez, orduan, horretan iraundut, eta gainera askotan esaten dut, baina hasierako urteetan, seguruenetik egiten genuen, gozatu baino gehiago iraun, ez? Urtean egiten bagen nituen hasieran oso gutxi, ez dakit 20 saio, 15 ziren irauteko, eta 5 ziren gozatzeko. Guk antolatzen genituelako, edo oso gure esparrukoak zirelako. Azkenengo 15 urteetan, eta seguruenetik hor sartu diren belaunaldi berriei esker eta diskurso berriei esker, zorionez alderantzizkoa gertatzen zaitez. 20 saiotik 15 dira gozatzeko, eta 5 dira irauteko. Orduan, bueno, nire proportzioa bertzotan asko aldatu da. Eta, bueno, nire osasun mentalaren alde, eta ikusita zer den aldatu dena, publikoaren alde, eta bertsolaritzaren alde. Orduan nik uste dut hor iraundu dela, eta, bueno, oso berandu etorri ziren txapela, normalean baino berandu heldu nintzen Bizkaiko finalera, baina, bueno, jakin dut emaitze itxaroten, hostiak digeritzen, hartzen, eta zaten, bueno, zuek nahi duzuen ni hemendik joatea, vale, mensaje recibido. Baina nik ez dut joan nahi. Nik ez dut joan nahi. Eta nik uste dut hor iraundu da, nik ez dut joan nahi, nik hemen egon nahi dut. Eta egon behar da modu bat, ni hemen eroso egoteko. Eta, bueno, egon da modu bat. Orduan batzutan pentsatzen dut, zergaitik iraundut. Igual nire buruari arrazoia ematearren, ze hori baino plazarra hundiagorik ez dago. Orduan nire buruari esatearren arrazoia naukan. Zegoen gu hemen eroso egoteko modu bat. Eta ari gara modu hori lortzen, oraindik ere erabat ez dugu lortu, baina ez dauka orain dela 20 urte edo 25 urte bizi genuenarekin zer ikusirik. Bale, pixka bat argi geneukan esango zenuela bertxotan iraunduzula. Oso lista garelako, Eta horrela delako. Eta orduan, ekarri ditugu, bueno, jarriko ditut nire irakurtzeko. Ikerketa zientifiko bat egin dut. Oso ondo. Ekarri ditut, zure lau amaierako agur, zuzenki esplizitatzen duzula, iraun egin dut, baina hemen jarraitzen dut, eta hemen nago. Eta, bueno, agian irakurriko ditut, más o menos, 3 zatitxo batzuk, eta gero jarriko dugu laugarren bat, entzuteko eta ikusteko. 2018ko Bizkaiko finalean, irabazi zenuenean txapela, kantatu zenuen pixka bat zure familiari buruz, eta gero esan zenuen. 16 urtetik plazan gaur lora eta biharrasuna, zuen altzoan egin naiz neska bat alduna, sentiarazi nozue etxekoa kutxuna, plazaz plaza, hueltau nahi dut, jaso dan maitasuna. Ez, horrek hartzen duzu, nolabait gogorarazten duzu, zenbat urtetatik zoazen bertxotan, eta lortu duzula, por fin, aginte makila edo txapela edo. Bai, eta gero hor badago gauza bat, gu bertzotan hasi ginenean, gure aurreko belaunaldia ziren gizonak, eta gu baino askoz ere sarragoak etorduan, zenbat aldiz entzun dugun, ezkenik dara matzat plazan 25 urte, nik dara matzat plazan 30 urte, eta gu badirudi beti hasi berria garela. Ja. 16 urtetik zabiltza plazan, 29 txapela irabazi, eta badirudi atzo hasi zinela. Zergaitik, igual belaunaldi batek ezaituelako ikusi ere egin, beste belaunaldi batek paso egin duelako zure diskursotik, edo batek daki zergaitik ez orduan esaten duzu, bertsolaritza sari garenean, ni ere bertsolaritza naiz. Azkenengo ez dakiz bat urtetan, hemen ego naiz. Eta deitzen dizute, bezke hitzaldi bat emakumea eta bertsolaritza. Beitu eskeia, ez du nahi. Ni ez naiz emakumeak eta bertsolaritza, edo feminismo eta bertsolaritza. Gu ere bertsolaritza gara. Nik dara matzat hemen, nire inguruko, edo gu baino lehen famatu egin ziren, mutil bertsolarien beste urte, edo gehiago, ez? Orduan, zergaitik ukatzen zaigu beti pixu hori, ez? Beti gara hasi berriak, beti gara lehenengoak. Lehenengo txapelduna, lehenengo ez dakiz zer, bueno, Bizkaiko lehenengo txapelduna naiz. Baina ni baino lehen Bizkaian beste emakume batzuk ibili ziren plazan. Eta asko, nahita astu egin dituzu, edo beste askori, etxera joateko gonbidapena egin diezu, ez? Orduan,
benga, guazen aitortzera, gu ere hemen gaudela, eta guk ere badakigula jolas hau zertan datzan, beste askok baino, beto ez, orduan, zen hori apur bat azpimarratzea, hemen iraundugu guk ere, eta ez beti baldintzarik onenetan. Bale, horrekin batera ez, etorriko litzake 2021ko senyora sariketako finalean kantatu zenuen amaierako agurra. Hori, luzea, bidea ez dela erresa izan, ez dakiz zer, batzutan errez joan zaigu, beste batzutan luxezka, baina etorri dira atzetik horren beste neska, boierak eta ez normatiboak, errima berz gainezka, 40 urterekin, segi edo ez segi, lehenago neukan kezka, gaur argi daukat ez noa inora. Gaur hasi da gure festa. Claro, lehen pentsatzen genuen, ez, noiz arte iraungo du honek edo lan. Baina orain esaten dut, hau interesantea orain da. Claro. Niretzat interesante orain da, seguke, adibidez nire kasuan, nik onartzen dut, ez, emakume zisetero edo, orain esaten dugun moduan, ja terminoak aurkitu ditugulako gauza guztiak esateko, nik izan ditut zailtasun batzuk, baina ni jartzen naiz, emakume lesbiana baten lekuan, eta suposatzen dut nik ikusi ez ditudan gauza asko ikusi dituela berak, eta jasan dituela berak, eta orduan orain, ikustea hori dena politizatuta, bertzotan, diskurso baten, esaten dut, klaro, naiz eta batzutan, nire ere erosoenetik edo mugitzen hauen, ze horrek ni ere, egiten hau privilegiatu beste zentzu baten, esaten dut ostra bazen garaia, orain azten da nire festa, agure zarrekin nekatu nintzen, bale, 50 urtetik gorako gizonekin, hemen beste gauza interesante batzuk daude, beste kezka interesante batzuk eta beste gai interesante batzuk. Orduan, klaro, orain hasi da gure festa. Osea, ni ja ez noa. Orain arte iraun badut, orain ja hemen gelditzen naz. Hombre, claro. Orain ja ez da irautea, ez? Orain ja da ondo pasatzea. Eta horrekin batera, etorriko litzake 2023ko Bizkaiko txapelketan, finalerdian justo kantatu zen duten Josune Aramendi, Nera Ibarzabal, Oiana Bartra, Aixa Intxausti, Ibaia Meiategik eta zuk finalerdi batean, izan zela superpolita, eta amaieran jakin genuen 5 tipa egongo zinatela finalean. Horietako bat gainera, lehengoz Aixa Intxausti eta Oiana Bartra ere 10 urte eta gero finalera. Torban hor kantatu zenuen, bertxotan hasi ginen, suabe, sarri ez ulermen, ez sensibilidade, 5 neska finalean, hau bai nobedade, nire tornillo danak salto egin dabe. Ja berdin deust finalik egiten ez badabe. Claro, hori baino gehiago ezin zen lortu, ja. Hain dela 25 urte impensablea zen 5 neska egongo ginela finalean. Eta derrepente eta badakit zenbakiekin ezin dela dena neurtu, baina hori da momentu esaten duzunean. Ikusten duzue, arrazoian eukan. Guk hemen egotea merezi dugu, gai gara hemen egoteko, eta gainera hau egin daiteke beste modu baten. Eta orduan esaten duzu, arrazoia daukat, ja ez da. Orgasmikoa da momentu hori. Claro. Finalaia 5. Espada egiten finala, listo. Literalmente 5. Finala espada egiten, ez da dira egin, baina momentu hau inork ez dira lapurtuko. Bale, eta zure abukaerako aurren bildumarekin amaitzeko jarriko dugu Bizkaiko finalean kantatu zenuen amaierako agurra, pixka bat bai borobiltzen duelako orain aipatzen ari garen guzti hori. 8 final eta gero daukat aitortu beharra 9. gaur zan bereziki edarra 1000 aldiz entzun neban neska atara paparra bagaur aizaren moduan atara nahi dut bularra enaz honetan onena ta enaz honetan txarra Bazara honena, hombre. baina irauteko berdin da honena izatea sorraloretan Bai. batu izan dut indarra Ezin da. baina irauteko beti batu indarra hori da nire delitu eta meritu bakarra
onena, eske ze ona. Pues hoxe, ez? Beti Euskal Herriko historia. irauteko beti. Eske Atera izan duzu indarra. epikoa izan zen nehar pilotinun. Bai, egize da. Bai, nik ere batzutan ez dakit oso nondik. Baina ia da beti hartu dudala irauteko indarrat esan dudala behitu beste urte bi barru, etorri Bueno, hombre, Eta ez dakize jaialdi, ez dakizen bat gizonekin, eta pasatu dut de put apena, datorren urtean etorri ingonaz. Eta nik lortuko dut hemen leku bat guretzat, ez orduan? Ez dakit zergaitik, eukido dan indar hori ze nik ulertzen ditut eta miresten ditut egun baten etxera joan zirenak. Aparte eskertzen didala noizbait honetan hastea infinito, uste dut guretzat ere batzutan izango zela betu. Listo, onaino heldu gara. Ez dugu zertan hon hartu lehenengo aldiz bizkaiko finalera goazenean gure titien inguruko komentariorik, edo edaten dugunaren inguruko epairik, ez ezer, osea, utzi guri bakean gure bizitza egiten. Orduan, iruditzen zait oso normala jende batek ustea. Osea, azkenean zure osasun mentalaren alde da. Batzutan hori pentsatzen dut. Baina, bueno, baia da, ez dakit nondik, baina beti eduki dut indar hori berriz itzultzeko, eta, bueno, epe luzera balio izan dit. Eta gero, ja, gauzak esaten hasita agur hori da, armariotik irtera izugarri bat, zenik ondartzan toplesik ere zut egiten. Ze bizi guztian eduki dut kriston komplejua titi handiak nituelako, eta orduan horren Bizkaiko finalean esan nuen, bueno, hombre, aiza ez dut bakarrik utziko, eta ja berdin dio, venga, ja onaino heldu bagara, zer egin dezakegu ja hemendik bidal gaitzatu, ja ez guaz, venga, guazen. Ja ezin gaituzte bota. Ja imposible da, gainera ja asko gara. Hori da, nietzat politena hori da, orain arte ez bagaitu zuen bota, ezke orain lehen baino askoz gehiago gara, eta askoz interesanteagoak eta indartzu dagoak. Vale, wow. Hori, esan daiteke, bueno, irauteak berak ez, badaukala nolabaiteko garrantzia zure ibilbidean. Eta hor badaude, bi elkarrizketa Pikara magazinen egin dizkizutenak, bi kazetarik enez gogoratzen. Ez, bueno, Pikarari baita bat argian. Baina enez gogoratzen ondo izenekin, kazetarien izenekin. Dira, Aner Peritz Manterola oso kazetaria bera. eta Daneles Arriugarte Motxales biak. Bera gehiago. Batak Pikaran zuzenean eta besteak argian. Ui? Argian. Argian. Eta hori, Daneleren elkarrizketa. Argian elkarrizketa. Onak egin dira. Eta hemendik aurrera hobeak egingo dira, onaino irakurri. Aipatuko dugu, irakurri ez duenak, irakurri dezala Daneles Arriugartek aurreko uda aurretik Maider Arregiri egin zion elkarrizketa. Hori ere bai, oso ona delako. Bai. Bueno, Daneles Arriugartek 2019an zuri egindako elkarrizketan dator, honintzen beita eta 8aren ahoan irautearen ausardia. Eta bertan hitz egiten duzu pixkat politikaz eta bertsoaz. Eta hori ez, zure bizitzan irauteak izan duen presentziaz. Eta Aner Peritz Manterolak egindako elkarrizketan, azpititulua da, 13. Bizkaiko bertsolari txapelketa eta 9. finala izan ziren iazkoak, honintzen beita Maguregirentzat. Irautearen esfortzua eta poza ederki ezagutzen ditu. Bertxoetan zein handik kanpo, eta horri esker dagoen lekuan. Irauteko aldatzeari leku egin behartzaio ordea. Zertan aldatu zarazu irauteko? Suposatzen dut denetan eta esertan ere ez? Pentsatzen dut esentzian beti izan naizela gauza batzuen oso aldekoa, baina gero bizitza aldakorra da eta gauza askotan nire ikuspegiak aldatu ditut, ez? Eta, bueno, adibidez bertsolaritza bizitzeko modua, guri umetan erakutsi zigutenetik eta nik sinesten nuen horretatik, nik ere nire buruan aldatu dut, desikasi nuen guztia, eta gure esperientziaren arabera berriro ikasi behar izan dut dena, ez? Eta nik uste dut denean aldatu nahi zela eta denean ikasi dudala. Lehen askoz intransigenteagoa nintzen, gaur egun askoz ere malguagoa naiz, gauza ia gehienekin, eta nik uste dut, adibidez, feminismoan ere, ikasten joan naizela eta ikasi alda, gauza asko lehen pentsatzen dituenak aldatu egin ditu dela, ez? Eta gaur egun, iritsi naizela pentsatzen ditudan gauza asko pentsatzera eta praktika askotara, duela 20 urte, nire buruan enituzkenak imaginatuko orduan. Nik uste dut aldatu naizela ia denetan, eta zorionez, eta ez dakit bada adina edo zergaitik, baina egia da
gauzak apur bat resbalatzen edo ikasi dudala, eta horretan bai aldatu naiz asko. Lehen askoz ere gogorragoa egiten zitzaidan dena, eta bertzotan gertatzen ziren injustiziekin eta ematen dituen egunak eta denbora bueltaka, eta orain askoz ere errazago eramaten du dena. Eta aguanterako pazientzia egia da gutxitu egin zaidala. Orain askoz ere, igual baldintzako betu direlako guretzako, ez? Bizitzan orokorrean, baina egia orain askoz ere lehenago erantzuten dudala lehen baino. Baina bestela, oinarrian ikus jarraitzen dute sinesten Euskal Herri euskaldun eta feminista batean, jarraitzen dute horretarako militatzen, sinisten dute daukagun mundua mierda badela eta asko sobe bat eraiki daitekeela. Gauz nik uste dut, amets berdinetan nagoela oraindik ere. Bale. Eta pixka bat hasierako zati honekin amaitzeko, eta batez ere ikusi dugune bideoaren arira ere bai, zuk irauteak, edo zuek irauteak ez zu bakarrik, ekarri du beste belaunaldi batzuk, guk, irauteko edo egoteko erraztasun handiagoa izatea, edo lekuak egotea, ez? Gu ja iritsi garenerako lan handia egina aurkitu dugu, eta horrek ekarri digu beste leku batean kokatzeko aukera. Esan daiteke, kasu honetan, zilegistatzen duzula gorputz batzuk edo beste jende bat bertsolaritzan hartzen ari den lekua. Aixak titio bat ateratzen du Bizkaiko finalean, entzun behar izan zituenak ez dugu komentatuko, baina desatu zu atzetik eta ateratzen duzu titia eta esaten duzu, honek egin du, baina nik ere egiten dut eta nik daukadan ibilbide guztiarekin zilegistatzen dut, tipa honek, zuentzako lokita honek egin duena nik ere egingo dut. Eta señorako agurrean ere ekartzen dituzunean boierak eta ez normatiboak ahora, bai zilegistatzen dituzula beste diskurso edo gorputz batzuk. Eta hori, iruditzen zait lortu duzula nolabait referentziala izatea horrelako, ekintzei edo esker. Nola daramazu zuk hori, referentziala izate hori, bilatu egin duzu, referentzialtasun hori? Ez da humiltasun faltsua, baina nik bilatu ez dute zer egin. Nik hemen irauteko egin dut izan dudan guztia, eta nire ustez justoa izan den guztia, eta zorri izan zaigun guztia, ez? Orduan, egia da, nik zapalkuntza bat bizi izan badut nire gorputzean, ezin dut onartu beste batzuek, ni egona izen leku horretan beste zapalkuntza batzuk bizitzea. Eta uste dut horretan, hori ikusten ez duten pertsonek, ez dutela ezer ikusten. Zezu, sentitzen bazara emakumea zarelako zapalduta, edo euskalduna zarelako zapalduta, zuk ulertu behar duzu beste bat bere identitate sexualagatik zapalduta dagoela, edo ez dakit, beste edo zein arrazializatu dutelako, edo zapalduta dagoela. Zuk beste zapalkuntza batzuk ulertu behar dituzu, bestela, ez dakit oso ondo zureak ere ulertzen dituzun. Orduan, nik ikusten dudana da, gubertzotan hasi ginenean, beste abia puntu batetik hasi ginen, eta orduan guk bizi izan genituen bazterketak eta zeuden edo lotu genituen denak emakume izate horretan, baina gaur egunik esaten dudana da, orain badatoz bertzotara, gu izan ez ginen adiren gazte asko. Eta guk lortu, nik ezin dut egin, eurekin, nirekin egin dutena. Nik egin behar dut eurek eukitzea leku eroso bat, sentitzea bertzotan eroso, eta gainera ez eskutatu behar izatea bertzotan zer diren. Guk eskutatu genuen gure feminitatea, gure gorputza, nik ez dut nahi inor horretatik pasatzea. Eta nik zerbait egin alba dut hori horrela ez izateko egingo dut, baina ezke uste dut hori dela ez bertzotan bakarrik, bizitzan euki behar duzun jarrera bat. Ezke bestela ze jende klase gara gu. Gu pasatzeko eraikitzen dugu zubia, pasatzen dugu eta gero lertu egiten dugu, hobeto ito bagina errekan. Ez badugu besteentzako zubirik utzi nahi. Orduan hori, nietzat hori da jarrera normala bizitzan. Orduan berez ez dut referentzialitaterik bilatu. Eta asko kosta zait ulertzea eta onartzea bana izela erreferente. Eta orduan hasikeran lotza handia ematen zidan. Esaten nuen, baina nik ez daukat norari gauzak hasten zaizki eta agenda galtzen dut, ez dakit nahiko bizitza kaotikoa dogan izelan izango naiz norbaiten referente. Baina gero esaten duzu, niretzat beste batzuk izan ziren moduan, ni ere naiz. Orduan, eraman desadan hau, arrotasunez. Esan desan behitu,
egin dugun guztiak zerbaitetarako balio izan du. Orduan nik ikusten dudanean BTN, eta esaten duzuenean onintzen baita da gure ama, etxean pentsatzen dut, ostras, Sonin, gauza batzuk ondo egin dituzu. Ez daukazu Euskal Herriko txapelik, ez daukazu eskolartekorik, ez daukazu ezer, igual zure trajektorian bitrina baten jartzeko. Baina maitasuna inork ez dizu kenduko, eta egin duzun guztia honek arrazoitzen duela, ja, superargi dago horrek bakarrik. Edo esatea neska bertsolari batzen amak, niretzat ore bada, nire alabaren erreferentea zu izatea, esaten dut, jo ba, ke guai. Ke guai, ze ama honek ikusten du, bere alaba egon beharrean, guegotu ginen moduan, Legainari, Lisasori eta Sarasuari begira, dagoela guri begira, eta ikusten dituela beste gauza batzuk, eta esaten duzu, ostras, igual, gu hemen egoteak dauka zentzua, 12 urteko neska batek ikusi dezan bertsolari izateko modu asko daudela. Eta berak izan daitekela bera bertsolari, bera nahi duen lekutik orduan. Gaur egun harrotasunez eramaten dut. Eta hemen behitu, demora badaran bat esaten, hau galetzen didatenean ez du negarrik egingo, zelen egiten nuen beti. Eta behitu gaur ez dut egin. Eta orduan niretzako ikustea, zuzara gure ama eta pentsatzen dut, ostras, ez tan fatal, baina eskerrik asko nireik egin dudan guztiari zentzua ematearren. Nik nire buruari esatearren, tia, eskerrak jaiosaren. Eskerrak jaiosaren. Eskerrik asko existitzeagatik. Eta egia da, que estamos fatal, pero bueno, aldugun egiten. Baina denok dakigu normala izatea sobrevaloratuta dagoela. Ez dugu ezagutzen gainera. Ez dugu nahi, ez egu interesatzen. Eta momentazo honekin, galdera randomak. Galdera errandoma. Pin. Bueno, hemen badaude 3 galdera, beti egiten ditugunak, ni nazago, ez? Bai, bale. Orduan, lehenengoa, honintzen baitaren bizitzako datu random bat. Nik. Adibidez, eta gero guk. Adibidez, korreosen lan egin nuen uda batez. Ala! Bueno, osea, Korreos y telegrafos. Nire zelandak izarte segurantzako historiaren agertzen da. Korreos y telegrafos, bai. Zer, kartera. Bai, Amoribete etxanon. Ala. Baitu, oso randoma. Oso. nik ekarri dudan bat da, iazko udan, orain dela 2 uda, iazko udan. Egin genuen lehenengoz bertso saio bat Gulaurok, Bai. musikako ermita batean, Gaztegunean. eta Iazko ekainean. antzegoen santua gure omenez jantzi zuten LGTB banderarekin. Egia da, San Roman. Jesusito hori, bai. San Roman, San Roman. Hau pa San Roman, oso polita zen. Nik esan, no, esan zuk. Ni sin más, edo tarotaren zure fazetak grazia honde egiten diana, edo, bat, hobeto igual, zarela seguruenik hilea gehien aldatu duen bertsolaria, eta nahi dudala info pixka bat nola egiten den hori izorratu gabe irauteko hileak. Nire kasuan trukoa erreza da, nik beti hile motxa eraman dudanez, egiten ditut kristal aldaketak eta gero Azten da rapatu berria. egiten dut, saneatu bezala. Eta Claro. hor izten dut urte bete edo ezer egin gabe, eta gero azten naiz berriro. Vale. Ara, adibidez orain egon naiz postpandemia fase baten kolorerik eta eman gabe, eta orain hasi naiz berriro. Vale. Niri horrek balio dit. Vale, ondo Eta da gero ja, jakiteko. genetika. Bastante metaforona da, noizen behin rapatu, Bai, Bai. ulertu behar duenak Saneatu. uler dezan, eta... bai. Bale, nik esango nuen, ez dakit egia den, baina iruditzen zait, me suena. Dela, erakutsi dugun bideoan, ateratzen nuela titia, hein handi batean, sujetadore berria zen eukalako jantzita. Ez. Ez! Ez, zebeitu. Ni lehenengo aldiz Bizkaiko finalera joan nintzenean, komentario bat egin zidaten nire titiei buruz. Esan zidaten, txapelketa horretan, ez dakitela zergaitik egon diren hainbeste zaintzen ploterra eta gauza horiek, segero hitzetik hortzeran gehien ikusten dena nire titiak direla. Nik entzuten nukan hau bai. Orduan, bizitzako beste fase batean nengoenez, joan nintzen nire amarekin, amak lagundu, ama badakizue da, beti da ama, eta lagundu zidan sujetadore berri bat erostera, eta erosi nuen sujetadore erreduktore bat. Eta joan nintzen Bizkaiko finalera sujetadore erreduktore batekin, 27 urterekin. Orduan, egun hori pasatuta gero, nire buruari zin egin nion, ez nuela berriro horrelakorik egingo.
ez nuela sujetadore erredutoreri jantziko, eta gutxiago final baterako. Orduan finalerako normalean outfit osoa erosten dut, baina ja 2006tik sujetadorerik ez dut erosi. Berriro, txalo. Beitu, bikain. Oin, jarraitzeko, ze urtaro zara? Ze urtaro, udaberria. Bai. Bai, bazara. Bai. Ta ze horoskopoko ze zeinu zara? Tauro. Hori bazara. Hombre, irautea. Irautea da, tauro da, lurra, burugogorra, leialtasuna, hori naiz ni. Irautea. Bai, erabat. Vale. Gu hirurok gara libra. Bai. Zure ustez, pegatzen digu? Jo, nik ez nuen esango zuetaz libra zaretenik, baina bazarete pegatuko dizuet. Bueno, bertzolari libra askok triunfatu dute. Gu bezala. Oso orekatua da libra. Bai, Hori esaten dute, zain gaude. A ber, noiz orekatzen garen. Igual inoiz ez. Hobeto. Vale. Irautea... egia da, hiruron artean bastante orekatzen garela, igual hori da. Bai. Igual bilatu behar da oreka ere. Ze batzutan pentsatzen dugu, ez? Orain kapitalismoak esaten du. Zuk bakarrik lortu dezakezu Ja, dena. bai. Guk ezin Zuk dugu bakarrik bakarrik. beteko dituzu zure ametzak. Hori gezuja da. Hori ez Gu horra. bakarrik hile egingo gineateke. Igual oreka ere beste norbaitekin lortu behar duzu. Orduan, jarraitzeko galdera randomekin. Otordu bat prestatzen, Bai. denbora asko tardatzea, asko, baina oso goxoa egotea, edo azkar egitea, baina txarra. Beitu, sentitzen dut, baina ni apur bat bigarrena naiz. Ni ere bai, Bai, ezkartatxea. ni Nire pazientziak lehenengorako ez du ematen orduak eta orduak. Ez gero gainera amorru handia ematen dit. Prestatzen duzu otordu bat, pasatzen dituzu orduak, esertzen da jende amaian, eta 2 minututan amaitu dute. Oie, bale, ja. Claro, baina ez egin jendearentzat. Baina eta norberak ere zer. Osa, ni bakarri jateko lehiora begira, ze triste. Ne gustatzen zait. Ni ere bigarrena naiz. Osea, Ni ere bai, a ber, egiten badidate, nahiago bai, dut, claro. nik egin behar badut izan. Besteik tardatzen badute, bale, baina bestela jateko mo. Vale. Aurrekoan egin nuen, lehenengo aldiz, honi jarraika tortilla patata poltsako patatekin. Ez dago hain gaizki. Eta, patata honekin egin ezkero, poltsa beltzeko patatekin. Ez da ingaizki ongi dago. ateratzen. Egin daiteke. Bueno. Egunero janztea zuen ezkerrekoaren arropa, ezkerrekoa da, Eske zein Borobila. jarri daten ezkerrean. Anerreka edo egunero lo egitea zuen eskubikoaren ohe berean. Niko nintzen arropa jantzi, sin ninguna duda. Nera da, zure arropa eta anerrekin lo. Bai. Zure arropa. Niretzako hori da, dilema handia da. Zeniko janarekin lo egingo nuke eta anerren arropa jantziko nituzke. Nik alrebes. Eske ez da zuzarelako, baina ni jendeekin oso izkiten dugu. Bueno, borduan nik ere zure arropak aukeratuko ditut eta oian abandonatuko dugu. Ongi dago. Baina nik alara igual zurekin lo. Ongi dago. Osea, izaren armairua ezautzen dut. Izan zinen, naizearen armairua hori garaian. Bai, hori ere bai. Horrutziko dugu bakoitzak atera bitza Sau. bere ondorioak. Sin más, mutiko bat izan zinen, Bai, zure bai. umetan. Vale. Pertsona batengan beti gustatuko zaizuen zerbait. Niri hile luzea. Hile luzea daukan jendea gustatzen zait beti. Besteak ere askotan, Baina hile luzea daukatenak, osea, daukat Bai. filiatxoa, igual. Niri gustatzen zait barre karkajadak eta holan egiten duen jende. Bai. Bai, iruditzen zait, esaten dut ostra, zenbat ostia ematen dituen bizitzak eta barre egin alizatea ostia horiek existitutuko ez balira bezala. Hori da, jende hori iruditzen zait kristona. Gustatzen zait. Neri Ondo. gustatzen zait, bere iritzia ematen duen jendea, osea, horre, tapujo gehiagirik gabe. Eta nire gustatzen zait, oroar jendea ikutzeko ditu daukan jende, osea ez ikutzeko, alo mal, baina mitoak ematen dituen jendea. Ja, bueno. A lo mal. Alo mal ez, mesedez. Eta igual azkenengoa edo, izea? Azkena, zein nahi duzue? Urrengoa. Bai. Nahi bauzu. Irautari buruz bat. Hemengo nork uste duzue iraungo lukeela, gehiago, pentsatzen dut, urrotzetan. Urrotzetan, Atera denbora gabe. gehiena. Izoztu batean. Nik ez. aizeak. Nere ustez nik. Aizeak ez, oianak. Ni de palo, nere ustez nik. Aizeak, ze ez irtetzearen antxe iraungo luke. Ala! Denbora baten.
Nere ustez, nik iraungo nuke gehiagen, Osea, burua zuek horkeriz. ez zinateleko ez da sartuko. Ni ez. Ni ez Sartuko nintzake zenukete, sartuko. hankatxoan esango zutik, Nik ingo nuke bale galduet. Niri kostatuko litzateke sartzea, baina eskenik badukator, lehen puntuarekin komentatzen egon gara, biok daukagula psikopatia puntutxo bat horrekin. Bai, Eta nik uste dut puntu eta bien artekoa izango litzatekela gerra. ba, ne gustatzen zait urotza, Ni oso impulsiba Ni naiz. urotzarekin dutxatzen naiz, no sé Bai, qué, normal. Ja, ez da urotzarekin dutxatu rollo 25 gradu, da rollo 0 graduko uretan, Hombre, ja, nik uste dut nik. Ni ez. Ongi dago, ez da. Ni ez, eta, bueno, Eta ez dago beharri. Berdin- Zertako, eske berdin dit zertako ez irabazteak urotzetan. eta- Berdin du, zorionak. Eta sauna batean, Ez da ere, eske zertako nik berriro. sauna ez. Nik bai. Osea, izerdia zait bat ere Nik gustatzen. sauna ez. Zait gustatzen. ni saunan egon izan naiz, baina pixkat hori da, itoa da. No. Bai, Eta gainera, hau, eske bizitza aguantatu bera den aguantatzeagatik. Bai. bezalaxe. Oiana. Nere ustez Bai, oiana ni horrela. eske badakit, osea, ez dago hemen zan. Osa, berak egin du galdera, bera izateko irabazle. Ez dut nik egin Ez galdera, iguale punto egin du. baina besterik Bai. gabe. Amaituko Venga, ba. dugu galdera randomekin, ze esan Bai. dugu ordu beteko saioa egingo genuela. Venga, bai, azkar hau, Ea, esan dugu ez, Ja, irautea ez dela gustora egotea. Irauteak lan bat eskatzen duela, irauteak erresistentzia egitea eskatzen duela nolabait. Badagoela, osea, eta iruditzen zaigu importantea hau azpimarratzea, ze bueno, badago jendea irauten duena lekuetan, baina claro, espaizu esfortzurik suposatzen hori ez da irautea. Baldin bazaude hor gustora eta mundu guztiak eraikitzen baduzu bia zuretzat joaten zaren lekura joateko, ba, evidentemente, egotea eta zaude pasatzea gustora denbora. asko, normala den bezala, denok egongo ginateken bezala, baina gu hemen ari gara hitz egiten irauteaz zentzu horretan, ez? Eta ez zentzu meritokratiko baten de rollo lan egiten baduzu lortuko dituzu zure helburuak, ez, bakarrik esaten dugu lan egin behar dela irauteko, ze ez duzu irauten. Jendeak ez badu nahi zuk irautea, zuk lan egin behar duzu irauteko, eta gero egia da, egiten duzunean bidea ontzat hartzen dela irautea ere, eta kendu egiten zaiola dakarren lan guzti hori, eta como, iraun duzu ze ondo zorenak, ez, osea, aitortu egin behar da lan hori, eta gure nahi genuena da, apur bat hitz egin utzi duen jendearen inguruan ere, eta apur bat aitortza hori egin, eta esan, begira, guk maite dugu nintzen baita iraunduelako eta gure ama da, eta ez dakizerroak izer, baina utzi zenuten guzti horiei eskerrere bagara, eta oso interesgarra iruditzen zitzaigun, jende horren apologia egitea, oso gauza interesgarriak egin zituztelako bere garaian, eta bueno, anerrek esan duena hasieran ez, ustea bide bat izan daitekela esatea bera ere, pues, badela zerbait erakustea. Hortaz, txalo bat joko diegu. Txalo pilo bat ari gara jotzen gaur, Ez zaizu gustatzen, punto. Ondo. Irautea barra txalo zaparra da, Bai. gaurko saioaren izena. Eta esan behar dugu ez, aipatu dugu, baina azpimarratzearen leku violentoetan egotea gogorra dela eta zilegia dela bakean nahi izatea, zure osasuna, ez bakarrik osasun mentala, osasun fisikoare bai, zaindu nahi izatea, denbora hartzea arnasa hartzeko edo behar dena. Eta ekarri nahi nuen gogora, iruditzen zadarako batzuetan ematen duela uzten dugula edo joaten gara lekuetatik guk nahi dugulako. Eta batzuetan bai joaten gara lekuetatik guk nahi dugulako, eta oso ondo dago hori egitea. Baina, bueno, bertsolaritza feminismotik birpentsatzen liburuan, badago Iruñean okerez banago egin zen bai inguru baten transkripzioa Nerai Bartzabalek gidatzen zuen bai ingurua, eta hitz egiten zeuden esango nuke Arantza Zuloidi eta Kristina Mardaraz, eta galdetzen denean, zuek utzi zenutenean behatxo ezakizer, esate dute, ez zutela sentitu utzi zutenik zerbaitegatik, ez utzi zutela, naturalki utzi zutela edo. Eta esan nahi duguna da, naturalki ez duzula usten, normalean. Naturalki ez duzu irauten, ere ez. Sistemak berez expulsatu egin zintuen, sistemak ez zaitu naturalki inon nahi, orduan erresistentzia egin behar da, eta erresistentzia egin nahi ez baduzu, edo nekatzen bazara erresistentzia egiteaz, bota egingo zaitu ez duga aipatu duzuren guduntxo batekin etxera. Eta, bueno, legitimoa da horretan irauna ez izatea, baina galdetu nahi duzuguna hori da. Zuk ze
mekanismo identifikatu dituzun zure bidean, zure iraupenerako gakoak izan direnak. Lehenengo eta behin, iraunen zutenei super eskerrik asko. Bai. Osa, nik Kristina Mardarazekiko edo Arantzazuloirekiko, eta Bizkaian egon ziren beste batzuekiko, Ainhoa Munitza, Mirari Azula, gu baino lehen, Iratxe Ibarra, nik eskerrona baino ez. Egun baten espaldira plazara atera, nik ez dakit gu orain egongo ginateke, baina seguru orain baino pausu asko atzerago. Kontua da, egia da, nire kasuan esate baterako, eurek baino urte batzuk beranduago hasen nintzen orduan, igual nik aurkitu ditut mekanismo batzuk bidean, edo iritsi dira momentu klabean gauza batzuk, lehen pentsatu ere egiten ez zirenak, ez? Niretzate klabea izan zen momentu baten nire buruari eta publikoki aitortzea feminista naizela, ze hor ulertu nuen gertatzen zitzaidan guzti hori, min egiten zidan guzti hori, ez zela benetan gertatzen, itxusia nazelako, lodia naizelako, edo bertzotan txarra naizelako. Ja, ulertu nuen, guzti hori gertatzen dela, sistema badagoelako zu horregotea nahi ez duena. Ta horrek ematen dizun arnasa izugarria da. Zeia gauza pertsonaletik kolektibora pasatzen da. Eta gero, niretzat importantea izan zen, hor, Oiane Perea eta Iratxe Ibarrarekin emetik bertso kabareta sortu genuen garai horretan, hor plaza asko egin genituen eta esperientzi polita izan zen, baina garai horretan gutxi gora bera, Ainhoa Grazaldegi eta Uxue Alberdi hasi ziren hitzaldiak ematen, bertsolaritza ikuspegi feminista bat, edo horrelako izenburu bat zeukan, parkatu gaizki izan badut. Eta horrek zer pentsatua eman zidan, baina horrek ekarri zuen gure artean hitz egiten aste bat, eta ikuspuntu asko komunean jartzeko aukera bat, eta orduan ja sentitu nuen aliatuak banituela. Igual nire adineko gizonetan eneukan laguntza hori edo ulermen hori, zeudela aliatu batzuk, nahiz eta nigandik urrunago egon adinez edo dena delakoz, hor zeudela. Eta niretzat hori klabea izan zen hor, gauzei izena jartzen hastea, hitz egitea, gure bertzokiden miseriez ere hitz egitea naiz eta ez izan publikoki, niretzat horrek eman zidan, ez dakit irauteko indarra edo behintzat, nire burua zenbait kulpetatik askatzeko Kristoren laguntza. Eta hortik bidea eginez, belaunaldi berriak etorriala, niretzako Kristona auspoa izan da, adibidez ez da kasualitatean, ni baino 15 edo urte gazteagoak diren bertsolariekin kantatu izana, ikustea orain neskek badaukatela askoz ere diskurso eratuagoa, politikoagoa, guko 20 urterekin geneukana baino, ikustea basatoztela beste batzuk, oraindik ere pausu bat arantzago zaudetenak, nik uste dut horrek izan direla irauteko klabeak, osea, nire buruari onartzea feminista zara eta publikoki esan dezakezu, eta gero Uxue eta Ainhoa hitz egiten hasi zirenean, ireki zuten zirrikitua. Horrek, igual hori ireki espalitz, igual gaur ez ginateke egongo hemen irauteari buruz hitz egiten, eta egongo ginen bestakit Madrileko gorteetako kotile bat kontatzen. Hori ere egin dezakegula beste egun baten. Arazori gabe. Parte honekin apur bat izteko, Miren Artetxeren agur bat aipatuko dugu, eta gero komentatuko dugu zera. Irakurria dingo dut azkar baten, oso polita da. Azkenengo Euskal Herrikoan kantatu zuen, esango nuke. Gogoan... Ez duela bi. Gogoa daukat bertso eskolan aritzen den neska hortan, utzi ez utzi, segi ez segi etengabeko borrokan. Errurik eta damurik gabe utz ezazu ustekotan, taldiz jakizu bene-benetan gozatzen baduzu hontan, izan jaialdi bertso afari edo trikipoteotan, guk ere zure ondoan egin nahi genukela bertxotan. Da badaude ez, bertsolari batzuk utzi zutenak bere garaian, itzuli direnak, eta gure artean komentatzen genuen interesantea izango litzatekela alde batetik jendeak, utzi nahi duen jendeak presiorik eta zamarik gabe uzteko mekanismoak sortzea, ze hor erruduntasun zera bat ere egongo da, eta kapa igual jarraitzen dugunok ikusten ez ditugun geruza mingarri batzuk, eta eraberean expulsatuak izan diren, baina expulsatuak izan nahi zuten horiek berreskuratzeko alegin bat ere egitea badagokigula edo interesantea litzatekela berreskuratze lan hori egitea. Da uste dut horretan, Señora Sariketak egin nahi duela bere bidea, ez? Adibidez badago adibide oso garbi bat Uxue Fernandezena, bere kabuz. Uxue honena. Gure aita. Muxo hundi bat. Apuntatu zen Alduntze bertso eskolan, eta horren arira konbentzitu genuen Señora Sariketan kantatzeko, horren arira jarraitu dugurekin astero biltzen, eta horren arira aurten Gipuzkoako txapelketa
txapelketa bikain bat egiten ari da, hortaz, bueno, oso adibideon bat da ez, eta aurten barkatuko idazue bomboa, baina senyora sariketako antolakuntza taldean nago. Oso eta ondo, konto. dale. Oso ondo. Eta urtean, genekin. ez da, urrengo urtean, 2025ean, senyora sariketak 5. urte aurrena beteko du, eta orduan edizio polit eta berezi bat ari gara prestatzen, oraintsu egin dugu publiko nolakoa izango den, eta taldeka izango da, eta talde horietan egongo dira, bakarrik ja bertsoa utzita daukaten pertsonak orduan, egin dugu lan bat jende hori plazara etortzeko, plaza berhartzeko, eta apur bat Uxue Fernandez efektua berreskuratzeko. Eta hemendik gonbidapen zuzen bat egin nahi diot puntori, parte hartu nahi badu. Punto erantzun egin behar duzu. Bada, garba da. Hortaz pentsatu punto, baina jakin apuntatu zaitezkela. Senyora sariketan, argiako talde egin nahi dugu beste puntoreki, bueno, hitz egingo dugu honi buruz. Hauxe zen. Vale, Oso ondo. punto. Kriston ekimena iruditzen zait. Etorri zaitezte denok Mercedes berriro bueltan. Badago nor bidali. Lekurik ez badago nor bidali. Etorri zaitezte berri. Badago lekua guztiontzat, baina ez palego. Ez palego, badago nor bidali. Etorri denok berriro, Mercedes. Eta etortza itezten joan behar bagarago aprobaten ere joango gara. Ez da zer Ez da gertatzen. gertatzen. Ni atzera pausu bat egiteko moduan nago. Vale, eta hemen geneukan jolas bat prestatuta, baina egingo du saltatu, denboraz igual hau oso aurrera guaz, eta ez da interesgarria jolastea. Oso ondo. Ja jolastu Zuk eta zerbait hitz egin nahi dugu. zen lehen ala ere. Ez, baina ya está, Ez, ez ja duzu nahi paso. esan. Bai. Vale. Beraz, oixe, Pues Gregoria. datorrela gure gaurko gonbidatu ondia. Beatriz Gregoria Egizabalen harrikada. Kaixo. Eske urdurita guztinago nintzen. Hore bada. Egon gara gehiagotan, hori ez dugu ingo. Ez daitut. Baina gaur bereziki emozionatuta. Ze gauza polita esan dituen, Eske. Zueke bai, zueke bai, baina... Baina hitz egiten du hain polit, eske. Ja, bai, eta pasioa. Pasioa. Eta hortaz tesue gehiagitzein, da, bueno, zerbait, dena zuek esan duzue, hau peti gertatzea, ni ateatzeako, ni hor, baina pasioa. Tauro. Tauro, pasioa, bai. Bai, hoi da, Tauro. Eta Sagitario, ja jarri gehala, porque... Sagitario zara? Bai, ni bai. Zer da Badakigu zerbait Sagitario? Sagitarioi buruz. Nik uste dut onerako, Sagitario dela onerako kalkulatzailea, oso zaila dela Sagitario aktoreatzea. Pues igual ez nahi Sagitario, Zuk Bai, esan nik uste baietz. Maialen Lujanbio Sagitario da. Pues orduan ni... Orduan ja bazara. Baten bat ez da Sagitario. Osea, Edo bera duzu. edo bera doni. Baina igual ascendente diferente daukazu. Bueno, orduan pasioa, bai. Nik labur bilduko nuke pasioa. Claro, egia da, pasioa da, hola como esplosio bat, ez da, irautea esan deu pazientziakin ere oso lotuta. Bai. Bueno, pues eskerrak, ja pazientzia auki duzun, porque entzun dugu, ja ez dakala. Eta gutxi. Agortu egiten da. Agortu egiten da, klaro, egila da. Da, energia bezala, oza, klaro. Baina, orduan, asko gustatu zaite ere, osea, gauza askotan aintzindari izan zera. Bai, honitza. osea, etzan galdera, bai, noski. Eta, osea, fíjate, hirugarrena parlamentuan koño esaten Tejero eta Labordetakin, horrekin, eske ez dakit, horrekin Hori kuadro espada. zerbait, Bizkaiko txapela deke. aintzindari, oza, gero gauza asko, bai, baina, oi, eta bueno, Eta gainera hor dago, graziosoa, berez, kritikatu zintuztela hilemotxa zenera manez ezin zenuela moñoa zitzen, eta egon zen hor. Zilegitasunik gabe honintza. Koñoaz bai, baina moñoaz ez, eske ya te vale. eske igual moñoa koñuan dakau, oza, eske oire... Claro, nork daki. Adibidez. Nor daki, oino jendea azten da, tu, jakingo balu, ez dakizue dena, bale? Baina, bueno, orduan, hau, irautarekin, hau, nik... kontuatu naiz lorpen bat bezala izan daiteke, zigor, azuek ere hau adierazi dezue, gero horritza dago, biziraun. Oi, ez da, zuk esan duzu, bizirauten nahi naiz. Ke pena de vida. Txarra, baina. Hola, baina igual honi buelta bat eman behartzaio ere. Que ze,
pasioakin lotzen dugu, bai, baina batzutan, pues, zuek bizitzen nahi zate, sin más, superposik, temo Agustin? Ez iraun ere bai batzutan. Irauten nahi, hemen? Gero itxezu, pues, alik eta, jo que se, ez? Pues, karkajada zebat eta gehiagota, emateko esatezu, bueno, ondo ahi da, bizi irauten. Bueno, nire asko gara ezin gaituzue bota, hau lelo bezala. Kamisetak. Kamisetak, ya está, hemen. Ba, oso kamiseta da. Pues egia esan bai. Urrengo Ba, ya gipuzako está. fasetarako Ya está. nik uste. Ezin gaituzue bota. Ezin gaituzue bota, hau da. Eta ni zukin bat feminismoaren hori, porque jende asko, nik lagun batzu dazkat, porque batzu dazkat normalak, ditzitu zuen horietakoak. Porque sorpresa, ni gero jende normales inguratuta. Hemen ez, baino, gero asko, eta entzutet. Eta batzuk esateue, nik ez dut ezer irakurri nahi feminismoai buruz, zen kontuatuko naiz, gauza askotaz. Eta, Claro. claro, Bai. eta hemen geldituko naiz. Orduan, ez dut jakin nahi, Bada espada. bada espada ere. Baina nahi zuk esatezuna, nahi ez? Nahi lasaitasuna ekara garzen duen. Hau, mierda bada baina ez naiz ni, ulertzen. Patriarkatua da. Horrek iteizuna da, lasaitasun bat eman, da esan, asako ni kolektiboki, ni joak, eta orduan, karo, horrek indarra maitezu irauteko. Claro. Baina jendiak ez, no, hemen geldituko naiz. Ai, nahiago dut ez jakin. Orduan hasten dira irakurtzen Luisele jai, búscate a ti misma, chica. Busca el feminismo. Total! Askoz ere gehiago Buscatu a ti misma, dago. ez zaude inun. Gertuago dago, zeure burua baino gertuago dago. Claro, eta orduan, nik uste gehiagotan atea dala, orduan, lehenengo gauzain behar dana, iraultzarako, apuntatu, terapeuta guztik feministak bihurtu. Min asko iten nahi dira terapeuta. Bai, hori ala da. Abos nago, Grego. Mediumak. Claro, porque kaso Que dizue creo que zure... zerbait egatik iraunduen beste. Claro, bai, nire, bai. Oire, bai, porque nire, oza, zu arrontzea esan dezu batzu, nire gertatu zaite, bertsolaritzan, ez? Bueno, bai. Txoi. Ez que orain zara bertsolaria idazle gauza asko zara, Bai, nire Wikipedia igual, hasi beharko de... Elikatzen. Jartzen du feminista, zure Wikipedian. Ja, ez dakit. Jarriko diogu. Ja, vale, hori, eta hemen digutxera... Zure amakarri seguru, nik gureetan nipa. Ez du jartzen, bertsolaria eta feminista. A ber. Ze jartzen du, puntuari da bilatzen? Ez da ikusten. Ez dakigu oso ondo... Ez du jartzen Baina, feminista. bueno, Ez du jartzen feminista zerbait jarri... feminista. Ez du jartzen ezer feminismo buruz? Bai, zerbait bai. Bai, zerbait jartzen. Ja... A ber. Vale. Aktore feminista. Ba, gauzak esango izuet, bai, baina aktore ez naiz, feminista, bai, baina... Bueno, tira, importanteena badago. ondo, arte eszeniko, bai. Bueno, aiginan orduan, terapeutakin, porque zuk esatezuna, hemen jendia, ez ni, zu ez? Guazen, oire, esateu, psikiatra batak esan zuen, no necesitas pastillas, necesitas un sindicato. Ez que oso importantea da. Biak seguruenik, Porque ez tezu pilularik behar. Sindikato bat behar duzu. Ikusteko bakitela euskeraz ere esaten, Bai. Vale. Bueno, orduan, oso emozionantea, gero, claro, ez que esan dezuzuk, nik ez dut ingo ja gehiago, ez dut egin nahi txarla oza, itzali oitakoak ja, bertsolaritza emakoa, juntzait ezte porsako hartzea, ulertzea izut. Porque nik orduan ikusi nahi dut batzuk hitz egiten bertsolaritza patriarkalari buruz. Edo, bertsolaritza eta gizonak. Baina azpitituluakin, ez unibertsala izango balitz bezala. Barkatu. Guri jartzen baizkiguet denbora guztin azpitituluak, hasi beharko ez ditut nik izenak esango, porque, claro, zuek barrukoak zate, hasiko naiz nik kanpotik izenak esaten, ez naiz. Bertakuk ere ez igual. Ez, horregatik esate, baina nik ez ditutela esaten, ez ditutelako esan. Oire esan behar dizuet, nahi emakumiak, bai? Jende importantia nik ezagutzet bestelakoak. Ez zaizkit interesatu inoiz egile esan behar badizuet. Netzako bertsolari bakizuet, ziala, txuri biltzeko gizon txapeldunak. Txapeldunak ez por garaile, baizik eta txapela... Jantzita. Jantzita zeutelako, eta lateatze zian euskerako liburun. Bueno, jazta. Oso ondo, gero, adinakin aurrea, ni zu baino aurrera pauso batzu, daramazkit, zukin hola galeratuta, ondo zuaz. Bai. Oso ondo zuaz. Me la suda, esan duzu, o me la resbala hoi, hau bai, hau dijoa, oza, que zenbat eta lehenago hasi hobeto, guztientzako, eta ez dut aguantatu nahi. Hau da. Labur bilduz bizitza,
da irakaspen bat Iristeko. iristeko a Ya está. zurrist, no, osea, nola esango zan? Irristatu. Irrist, ni euritanta banitz, Egingo nuke zure sudurrean txirrist. Hau da, egin behar deu txirrist, eta gero ez dut aguantatu nahi. Toma por saco. Eta orduan amorrua atera, hoi bai, porque ez da ere ez dut aguantatu nahi, baina ez enteatuko, ez? Esan egin behar. Enteatu ingo ez detela gehiago aguantatuko. Orduan, nuntzaudete, ba horren arabera, hoi da bizitza. Bueno, ni txorakeri, Solo importanteak, hausnarketa sakon gehiago indaitzaket, baina denborakin ez dakit nola goazen, Ez ondo, Vale. Ez Orduan, gaizki. gaina, hemen onintza ikasi da, zuek nahi dezuen nik hemen dijutea, bas nahi jungo. Claro. Eta orduan gero, zuzuaz esaten, claro, porque ja gaude, ez dut aguantatu nahi, Orduan, ondo, eta hasi da gure festa. Hau baino, amaiera ederragorik, Eske ez hasi da gure festa. Gau pasa da, jakin dezazuen, ez da festa. Gau pasa, osea, Luzea. kontzeptu bezala, osea, luzea da gure festa. Ni azken urteetan bertzotan nago San Fermin eterno baten. Osea, Hoxe, Bai. hoxe da. Orduan, hasi da, ez dugu amaitzeko inungo asmorik, oso ondo, dena ospatu inbehar deu, orduan, irauten gauden, ez, gaude bizitzen, porque gaina esan digute, hori ikasi deu, hilarte bizi. bai. Bizi iraun, bizi. Molestaizu zerbaitek, molestatzeizu bizitzeko? Fuera. Total, ya está, plu, alemendik, ez dugu ezertako behar, kontuatu geha, ez dugu molestatzen inor ez dugu behar. Bueno, eta orain horrelari garela, baina A ver, ez dela, osea, como festa hobean nahi dugula guri. Gehiago gustatzen Bai, zaigula, noski. Ematen duela, de repente... Bai, gero eta espazio gehiago hartu behar Hori, dugu, hori, eta hori. festa gero eta gureagoa izan behar da. Bai, es que Osea, nos venimos Gaude arriba. San Ferminetan, baina behar dugu urte Vale. osoko zera bat. Samba, osea, behar dugu Rio de Janeiroko Hori da. inauteriak igual, hortaz egin. Osea, badirudi, baita ere gaudelako dituta igual, behatzitan itxera joatera, Eta orduan ja amarrak iruditzen iruditzen zaigu amarrak, asko. rollo Baina- nera betxetan. Baina egia da, batzutan bakarrik ikusten dugula, amarretatik aurrera gelditzen den Bai, tartea, eta bai, ostras, bai. batzutan gure buruari utzi behar diogu ospatzen, Bai, total, amarretara total, iritsi total, garela. total, Eta total. amarrak bost gutxiagotan traka bota. Bai, Azken bai, traka bai. bota behar da, Ara ere, amaiketara iristeko, eta hola goizaldera arte. baina metafora ederra indegu haintxe bertan Beste behin ere, bai. irudikatu, zeren da, ja, Haizea. bagaje bat daukagunok, ospatzen lortutakoa, eta belaunaldi berri horiek esaten, no lo flipéis tanto. Hori oso ondo dago. Hortako zaudete, baina gu ospatzeko. Bai, Ja, bai. Ja, aziko gea gu oain. Ez dugu nahi guk festa hori joditu, Ez diguzue joditu, porque me la sudan gaude. Gutxa gaude, Bai. orduan, ez Hola, diguzue bat, joditu. dizerdit. Piskat dizerdit. Hola. Ez diguzu joditu, indezu, ondo, bultza. Bultza. Eta gu, vale. lepoan hartu, Eta? segi aurrera. Orduan, ondo ere bai. Bai. Ondo ekarria, hori Ondo ere. ekarria. Bai, bueno, pues ordun hori adinaz itzein deu, asko gara, kamiseta dakau, eta maitasuna. Ja, eske hoi da, referente maitasuna, jendia esatezu, ostia, jazta, eske, oza, inbiar dezu, jaio, esan deu. Zertako, jaztu naiz, baina zan, dizarditzeko, eta aguantatzen, ja ez aguantatzeko, eta bestea zan, maitatua izateko. Jazta. Tampoco, jende guztia, ez, lage, interesatzen zaizuna. Hombre, bai. Festan gauden horiek behintzat, Oi, festakuak, oza, kamisetan jarriko, asko gara, asko horiek, Oiek. maitatzen badugu elkar, Ya está. Ya está. Ez que gainbaloratua. Dago, ez, oso femeninoa da gaina, denak maitatu behar dago. Ez, denak ez. Denak ez. Hombre, Jende asko hau ikasten degunean, Askatu egiten. askatu iten gara. Ostras, baina kosta itea, Baina, bueno, adinak emate goi, ja zatezunean. Nei batzutan gertatu izan zait. Ez que, iruitze zait nazkagarri bat, frontean daukaten, noi? Eta hori pentsatzet, jo, haure gaztela, bueno, maitatuko nau.
Nik bere eriotza nahi dut, besteik ez? Ez que gainera hor badago Ez, fase bat. ez, a ber, Heriotza simbolikoa, simbolikoa. simbolikoa. Tarotean heriotza simbolikoa da, berraste bat esan nahi du Oso bakarrik. kontzeptual ari gara. Kontzeptual. gaur. Zanuguren rapatu eta hori da. Hori da. Hori da. Baina zaizu gertatzen, lehen behar zenuela igual ez nera bezaroan behar duzu denek sumaitatzea, kuadrilla guztiak, ikasgela guztiak. Eta hori ja gainditzen zoaz, eta momentu bat heltzen da esaten duzula, eske gainera, segun nork ez dauen maite, Hobeto. ondoari naiz. Ondoari naiz. Bai. Ondoari naiz. Bai, Orduan bai, da, bai. ke guai. Bai, eta gaina ja dakazu gaua, zu etzatoz nere festara. Barkatu. Baina, ezin duzu ateak itxi. Zainak ez ateo ezin dituzu ateak Derecho de itxi. admisión. Total. Behitu giltzan hor dauka. Hombre. Bueno, pues, ondo. Orduan, bueno, nik ez Oso ondo. dakit. Pues, hilarte bizi. Oso ondo, horrekin laburtuko dugu. Eta gaurko- asko gara ezin gaituzu bota? Aurrera, Ba, hemen jarraituko dugu. Oso ondo. Ba, eskerrik asko, Grego. Bai, zuei. Eta... Eta orain ikusi? Ai. Honintzen Ai, txikitan. Agertzen da, ume bat triziklo baten gainean. Sorbaldak altxata nahiko. Abiadura urpegiarekin. Egia da. 2 kilometro ordukoko abiadura aurpegi hori zehazki. Bai, bai, Oso bai. polita, Oso polita. gaztea. Bizikletatxo bat. Eta triziklo bai, Trizikloa da, iga. nostalgia. Zenbat urte gutxi gora bera? Hor, 5 edo 6 izan behar ditut. Ze gogoratzen naiz triziklo hori neukan bitartean, Aitite Valentin bizi zala, eta nik 7 urte nituen hil zenean, osake, izan behar du hor, 5, Eta 6 zenbat hor. urteekin hasinen bertzotan gero? Bertzotan gero bertzo eskolan eta 9 Ba, 4 urte lasaitasunezko. Bai. Falta zitzaizkien oraindik. Orduan oraindik bertsoa jolas bat zen, Aitonaren bertsoak eta herrimak buruz ikasi eta lorito baten moduan errepikatu, eta oso gauzat divertigarria zen. Gero ja montaña rusa hundi bat izan da. Baina orduan oraindik Oso bukolikoa xala zen. zaude. Bai. Oso ondo. Baina beti lemotxarekin eta hola. Ja? Ez dakit beti, bai. Eduki duzu luzea, sekula. Ez. Melena. Behin onaino edo lan, eta egun baten 22 urterekin edo, eta ikusi nuen nire burua espiluan eta esan nuen, zertan ari naiz. Oso gaizki gelditzen zait eta fuera berriro. Barkatu, tontak ere, baina argazki hortan ere, beste batetan aipatu da, bollerita. Bai. Ez que Gregorena ez dut Bai, ikusi, bai, bai. baina da Bai. bollera potentzial oso potente bat, Bai. eta hau ere bai. Hor bai, naiz. Mutil txikitsu bat ematen dute. Bai. Kanaletatik aparte jantzita eta... Zu gero- diozulako Bai. zuzarela, baina, vamos. Bai. Bai. Ez que igual bizitza da dena bollera gehala. Hasieran. Denok eduki hasieran, gura aukera. Eta gero ja, Bai. igual. Zan dut, beti eraiki egiten da ez, bollera izatea ere orduan, ba. Eraiki arte. Bai, baina pentsatzen Eraiki arte dugu... deno gara, gero. Bai. Hori esan Gero nahi hetero nuen. eraikitzen zara. Natura. Hori da. Heterosexualitate eraiki egiten da. Bai. Oso ondo, eta Eta honekin... deseraiki ere bai. Bai, noski. Ba, hause zen, gaur janikarrena, eskerrik asko Grego eta honintza gaur gurean izatearen eta amaierar arte irautearen. Plazer bat izan da superpolita dena. Plazer handia nirea. Saio hau eta gainerako guztiak argia.eusen eta gainerako plataforma digitaletan. Eta mende bi astera. Eta mesedez jarri Wikipedian behin hemen egon nintzela. Venga. Mesedez, mesedez. Oso ondo. Vale, eta eskerrik asko, urrengo bi aste barru egongo gara, uste dugu, ez? Hori da. Ale ba. Ba, muxo handi bat. Hala, ondo pasa, aste hau.